Arizmendi ikastolako lanbideziketako taldekue gara eta batez be mikroinformatikako taldekuek. Azkenengo urtietan mundukiden eskutik batez be GeiCop proiektuan txertatute gaude, gure kide batzuk hortxe daude sartuta eta lurrik gabeko mugimenduko erakundeei hainbat ordenagailu eman dutzeu bertan moldatutakoak. Kooperatiba mundutik eraldaketa soziala bultzatzen dugu eta iraunkortasuna. Eta gure alorretik software librearen aldeku begare eta nahi duguna da arrakala digitala murriztea. Eta batez ere ekonomia zirkularra dugu ardatz. Guk egiten gauena da hartu ordenagailu batzuk, jasa enpresa batekuak edo holan, eta bizitza berri bat ebaten diegu. Sistemara gile bat instalatuz, sistemara eragile eramangarria, izaten dena kode librekoa, hau da doainekoa, kasu honetan Linux. Eta hau egin ondoren, edonoretako poltsikoetarako ailegatzen den presiora eman, edo ikastoletara donau edo horrelako gauzak. Gure proiektak laiztera hasiko gare eta aurrera eruteko bieko ordenagailua bizita berri bat emuteko eta eskertuko gauen guk ordenagailuak zaharrak eta lan eukitzen bazue guri emuteko eta lan guk bizita berri bat emun, eta ezin dauen ordenagailuak ezin dauen erosi pertsonak edo hori guk emun ingotza guri laguntzeko.